Ongi etorri jakindunera. Gaur, triangelu zilarrak ebatsiko ditugu lehenengo bideoan. Ikusten dugunez, triangelu zilar bat daukagu, hau da. Ez dago angelurik 90 gradu dituenak. Orduan, bi modutan ebatsiko ditugu. Lehenengo bideoan, honetan, alde bi ezagututa eta angelu bat ezagututa, beste aldeak eta angeluak lortuko ditugu. Kasu honetan, ikusten dugu hemen A erpineko angelua 48 gradukoa dela eta beste erpineko angeluak ez dakigu zenbat gradutakoak diren. Eta ikusten dugunez AB aldea 14 cm ditu eta AC aldeak 17 cm ditu. Altuera ez dugu ezagutzen eta BC aldea ez dugu ezagutzen. Orduan, zer egingo dugu triangelu hau ebasteko? Lehenik eta behin, triangelua bitan bananduko dugu. Hau da, bi triangelu zuzen lortuko ditugu. Ikusten dugunez, hemen, altuera marrarekin, H punto bat jarriko dugu, H deituko diogu. Eta ondorioz, H punto hau, berekin, bitan banatzen du gure triangelua. Hau da, hemen, ABH triangelua eta BHC triangelua. Ondorioz, hasiko gara ABH triangeluarekin. Marraztuko dugu, gutxi gora bera, horreko. H puntua, B puntua, eta A puntua. Eta dakigu, hau 48 gradu direla, eta hau 14 zentimetro direla. Baina, kasu honetan, alde hau, dakigu nolakoa den osoa. Baina ez dakigu, zati hau zenbat neurtzen duen. Ondorioz, alde honi isa deituko diogu eta alde honi I deituko diogu. Ondorioz hemen isa daukagu eta ondorioz hemen altuera daukagu. Ze erlazio trigonometriko erabili behar dugu angelu honekin datu hauek lortzeko? Datu hauek lortzeko erabiliko dugun erlazio trigonometrikoa sino eta kosino izango dira, zergatik hipotenusa ezagutzen dugulako. Ondorioz egingo dugu sin 48, zer da sin 48? Kontrako aldea, zati hipotenusa. Hau da, H, zati, 14. Ondorioz, H lortzeko zer egingo dugu? Banandu, 14 biderkatzera pasatu. 14 bider, sinu, 48. Eta lortuko duguna izango da 10,4 zentimetro. Ja lortu dugu gure triangeluaren altuera. Orain, isa lortuko dugu, hau da, triangelu honen alde hau, H-eraino, zenbat neurtzen duen. Ondorioz, horretarako zer erabiliko dugu, zer erlazio trigonometriko? Sino erabili dugu kontrako aldearekin, alboko aldearekin, kosinua. Kosinu 48. Zer izango da? Alboko aldea, isa, zati, hipotenusa, hau da, 14. Ondorioz, isa, izango da, kosinu, 14, bider, kosinu, 48. Gure kasuan, 9,37 zentimetro. Orduan, behin hau eginda, lortu dugu gure H eta isaren balioak. Orain zer egingo dugu? Beste triangelua, BHC triangelua hartuko dugu eta hortik beta lortuko dugu. Eta A aldea ere lortuko dugu. Ondorioz, marraztuko dugu bigarren triangeluaren bigarren zatia, hau C izanik, hau B izanik, eta hau H izanik. Hemen beta ez dugu ezagutzen. Alfa hemen bitan banatzen da. Oraindik momentuz ez dugu erabiliko, gero kenketa batekin lortuko dugulako. Eta hemen daukagu H ezagutzen dugula, eta hemen I. Eta hau da lortu nahi dugun aldea. I lortzeko erreza izango da, zergatik alde osoa ezagutzen dugulako 17 eta I ezagutzen dugulako. Orduan, kenketa bat eginez, lortuko dugu Iren balioa. Orduan, hartzen dugu I, berdin, 17 ken isa. Hau da, 17 ken 9,37. Eta hau izango da 7,63 zentimetro.
Orain, behin I daukagula eta H daukagula, Pitagorasen teorema aplikatuz hipotenusa lortu aldugu. Hau da, triangelu zuzen bat daukagu eta bi katetoak ezagutzen ditugu. Ondorioz, hipotenusa lortu aldugu. Orduan egingo dugu hipotenusa berbi, izango da, kateto berbi, gehi kateto berbi. Ondorioz, A izango da, erro, izango da, H berbi dela 10,4 berbi, gehi I dela 7,73 berbi. Eta, hau kalkulagailuan sartzen dugunean, lortuko dugu gure aldea hipotenusa, 12,9 zentimetro direla. Behin A lortu dugula, ja ezagutzen ditugu triangeluaren alde guztiak. Orain, angeluak lortzera joango gara. Orduan, beta angelua zuzenean lortu aldugu. Zer erlazionatu dezakegu? Altuera eta hipotenusa, alde hau eta hipotenusa, edo bi katetok nahi duguna. Nik adibidez, sinua erabiliko dut. Orduan, egingo dut sinu beta izango dela kontrako aldea H zati hipotenusa zatia. Ondorioz, hau kalkulagailuan sartzen dugunean, sinu beta atera nahi badugu sinua, sartuko dugu arkosinua, orduan gure emaitza izango da beta, hemen H ezagutzen dugu, A ezagutzen dugu, orduan gure beta izango da 53,73 gradu. Eta behin beta lortu dugula, alfa lortu behar dugu. Ja daukagu, ezagun guztiak aterata, alfa izan ezik. Orduan, nola aterako dugu alfa? Esango zuen, ez da triangelu zuzena, ezin dugu zuzenean aplikatu erlazio trigonometrikoak. Baina, ze erlazio daukate triangelu guztiak? Triangelu guztiak daukate komunean, haien angeluak batzen baditugu, 180 gradu lortuko ditugula. Ondorioz, angelu hau ezagutzen dugu, beta angelua ezagutzen dugu, kenketa bat eginez, erraz lortuko dugu alfa angelua. Ondorioz, egingo dugu alfa dela 180 gradu, triangelu guztiak daukaten datua, ken 48, ezagutzen dugun gradua, ken lortu dugun gradua, 53,73. Eta ondorioz, alfa lortuko dugu. Hau da, 78,27 gradu. Hau izan da guztia, gogoratu, sare sozialetan eta webgunean jarraitu jakindun.